Kaixo, Maili. Kaixo, amak oparitu zidan liburua irakurtzen nago. Big Bang teoriari buruzkoa da, eta oso interesgarria da. Ez duzu liburik behar, dena dakit Big Bangari buruz. Izarra jaio ziren unea da, bai! Hori bere irakurtzen ari nintzen. Baina, hobe duzu ikustea. Uau, sekulakoa da. Bai, eta bazenekien jaio zenean unibertsoa oso beroa zela, eta milioika partikula ñiminoak zituela. Erreparatzen badiozu... Egia da, aizu, baina ezin da hain beroa izan, erreko ginateke bestela. Milioika urte pasa dira. Unibertsoa zabaltzen hasi zen, osten joan zen, eta horri esker partikula ñimin horiek elkartuko ziren. Atomoak baino askoz txikiagoak dira. Hala, ez nekien. Entzun, baina beste zerbait buruz irakurtzen ari nintzen. Lehen argia deitzen da. Ba aldakizu zer den? Gertatzen dena da, unibertsoa sortu zenean dena ilun zegoela. Ez zegoen argirik, baina atomoekin batera sortu ziren lehenengo argi partikulak sortu ziren. Eta dena argituko zuten. Baina berriro itzaltzen ari dira. Bai, izan ere, lehen argi horrek gutxiraun zuen eta itzali joan zen, baina milaka milioi urte geroago behar adina material elkartu zenean, lehen izarrak jaioko ziren. Eta izarrak distiratsuak direnez, argia berriro agertu zen? Horixe da, hori da bigarren argia bezala ezagutzen duguna. Maili, egunetik egunera gero eta azkarragoa zara. Mila esker! Lehenengo izarrekin ere jaio ziren galaxiak. Eta planetak ere bai? Bai, baina milioika urte geroago sortuko ziren. Lehenengo izarren ondarretatik. Lehen izarrak gaur egun ikusten ditugun amonatzoak dira. Ahots hori ondo geratzen zaizu. Eta baldakizu zelako tamaina duen unibertsoak? Nik aurkitu dudanaren arabera ez dago oso argi, etengabe hasten doa antza. Baina bere tamaina ez badakigu, nola dakigu hasten ari dela? Galdera ona da hori. Zientzilariak konturatu ziren gure galaxiaren distantzia handitzen joan delaz. Unibertsoak edatzen jarraitu egiten duela zen nahi du horrek. Adibiatuz gero, nabaritzen da. Egia da, baina galdera bat daukat. Galdetu lasai, erantzun guztiak ditut. Big Bangaren aurretik, ez al zegoen unibertsorik? Ez dakit. Tira, ez kezkatu. Nire liburua irakurtzen jarraituko dut. Hau gertatzen zaidan, lehen aldia da.